Taugres, orain Caja Laboral Baskonia 3 bider heldu zen Europako Kopan finalera. Eta hirugarrenean, jak, Kopa etxera. Sekulako festa gaur gauean eta baita bihar ere, ez? Bai, bihar danak Gasteiz guztik eta Euskadi guztik danak juntu ondo pasatzen du. Hobena, hau da kirola. Afari bat menduken antolatuta, nahiko peligro izaten dute, gero galdu ezkero, zer egiten duzu beste jendekin da beste afari ginez, baina hori bintzet oso ondo aterazen. Ez dute utxegin, bat bera ere, 16 eta 22. Giro ikaragarria, oso partidu gogorra, lehenengotik gaina partidu guztian galtzen junginen, bigarren denbora arte. Amaituko du jokaldia, Papo! 79-73, Eromen Araba pabilloian, beste irudi bat emantzio Taugres Baskonia hirugarrenean bai, hirugarrena nahi danez esaten. Errestasun pixkatekin irabazi gendun, baina momentu hori oso garrantzitsu izan zen, pixkanaka gorak hasi ginen eta Europan guretaz hitz egiten hasi zen. Taugres etzen Europan zehar tituluak irabaziz, batetik bestera zebilen talde bakarra.